Garai ilunak datozela entzuten ari gara, eta egia da, toki askotatik albiste kezkagarriak iristen zaizkigu. Baina, horren aurrean eta batzuek modu interesatuan diotenaren kontra, herri hau ez dago geldirik. Gaur hemen gaude. Hilabete barru, Samamezen egongo gara gure selekzioarekin eta Palestinari oihu solidario bat bidaliko diogu. Abenduan, Euskalgintzaren Kontseiluak Bilbon deitutako ekitalean egongo gara. Korrika egingo dugu udaberrian. Aberri eguna ospatuko dugu. Eta bitartean, eskubideen alde manifestatuko gara. Auzolana egingo dugu eta 11 proiektutan ibiliko gara. Egunerokotasunean, lanean, nor bere herri edo auzoan. Eta gure eskurekin ere mobilizatuko gara. Noski. Haizea emateko Euskal Herriaren burujabetza auzoari. Eta nonahi esango dugu Euskal Herritarrak gara. Eta burujabe izan nahi dugu. Beraz, itxaropena.